¿Con la izquierda? Seguro que sí. Nosotros no sé si marcaremos con la izquierda, con la derecha, de fuera del área, de chilena. Bueno, pero los jóvenes somos nosotros. Así que si nos queréis ver debutar este año en Samamés, haceros con el Gaste Abono. Además, entráis en el sorteo de nuestras camisetas firmadas. Solo se es joven una vez. Pedro, José Ángel, Mikel, Jesús, Jon, Aitor, Ezagutu izen eta izan berezia duen klub bat. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraia, Bidaia bat gure historian barrena. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Bizizazu San Mameseko emozioa. Lierri, Eder, Gerai, Alai, Luka, Unai, Maite, Gorka, Zu ere barne zaituen sentimendua. Itxi, Iker. Zaren ariso, erakutsi maite duzun hori. Denboraldi erdiko 900 abono, 150 euroan 26 urte artekoentzat, eta sarbide kuota ordaindu barik. Behin bakarrik gara Gazte. Edo birritan, zure garaia da. Gazte abonoa.
Pedro, José Ángel, Miquel, Jesús, John, Aitor. Descubre un club con nombre Dani, propio. José Mari, Carlos, Ander, Chechu, Joseba, Manu, Carmelo, Iraya, Un viaje a través de nuestra historia. Ainhoa, Íñigo, Ramón, Ana, Matilde, Aritz, Manolo. Siente la emoción de San Mamés. Nerea, Nierli, Eder, Geray, Alay, Luca, Unai, Maite, Gorka. Un sentimiento del que formas parte. Recuerda lo que eres. Enseña lo que amas. ¿Con la izquierda? Seguro que sí. Nosotros no sé si marcaremos con la izquierda, con la derecha, de fuera del área, de chilena. Bueno, pero los jóvenes somos nosotros. Así que si nos queréis ver debutar este año en San Mamés, haceros con el gaste abono. Además, entraréis en el sorteo de nuestras camisetas firmadas. Solo se es joven una vez. Egunon ikusentzulesarien guzti hori lezamatik gaur. Igandea domeka dugu, abuztuaren 26. eguna eta hementxe gagoz Lezamako instalazioetan, atletiken entrenamentua, partidu bezperako entrenamentua zeueri eskaintzeko prest. Badakizue, leheneko 15 minutuak, ikusteko aukera izaten dugula, eta gero bateak itxita izaten dela. Hortxe dozu Eduardo Beritzo, entrenatzailea, jokalariekaz batera, 3 errondotan bananduta, eta lehenengo rondo honetan, amentxe dagoz, Beritzo bera, Muniain, Dani Garzia, Ganea, Remiro, Guruzeta, Oleaga, Atezain eta Juri Bertxitxe. Bigarrenean, hortxe ikusten zagozen horretan, lehenengo horretan dagoz, Unai Simon, Williams, Iturraspe, Córdoba, Núñez, Geray, Sabin Merino, eta Kapa, gehi Íñigo Martínez, ondarrutarra. Eta gainontzekoak anatzeko partean, San José, Susaeta, Raúl García, Mikel Rico, Beñat, Óscar de Marcos, Mikel Valenciaga, eta Peruno Laskoain. Hortxe ba, jokalari guztiak, atletikek Bizarko partidua prestatzen jarraitzen da aste guztian zehar, gogoratu bihar partidua San Mamesen izango dela berriro, igo barria dan Hueskaren kontra, gabeko 10etan izango dan partidua, parkatu, ligako bigarren jardunaldia, eta atletikek bigarren garaipenaren bila joan beharko dau. Entrenamentua, hortxe Beritzo ikusten duzue, bere jokalari guztiekaz batera, bera berrondotxoa egiten. Biharko partiduari begira, deialdia entrenamentu ostean, espada bihar jakingo dugu, pasadan astean adibidez, astelen goizean jakin genuen Eduardo Beritzok notzuk eroan zituan deialdi horretan, eta baleiteke, aste honetan be, bardin egitea, ze bihar goizeko 11etan barriro be, entrenamentua izango dabe, eta seguruenik bihar arte itxaron beharko dugu deialdiaren barri jakiteko. Decía que el Atleti jugará mañana a las 10 de la noche en San Mamés, segundo partido de Liga contra el Huesca, y que Eduardo Beritzo mañana por la mañana volverá a efectuar otro entrenamiento, por lo tanto tendremos que esperar probablemente hasta mañana para saber cuál va a ser la convocatoria del partido de mañana. La semana pasada fue así, el Atleti jugó el lunes por la noche y hasta el lunes por la mañana no supimos cuál iba a ser la convocatoria, y da la sensación, parece que esta semana, este fin de semana,
pues era una cosa similar. Guztia dagoz, ia jokatzeko moduan, Aritza Duriz dago lesionauta, badakizue, aurreko jardunaldian, asuntza ustura txikitxo bat izan ebala Aritza Durizek eta baja izango da, bai biharko partidurako, baita be Atletikek datorren asteburuan Rayo Vallecanoren kontra, Vallecasek jokatuko dauen partidu horretarako, gero badakizue, paroia dagoela barriro be, ligako txapelketa honetan, eta ikusiko dugu, ja, geldialdi edo paroi horren ostean barriro be Aritza Duriz jokatzeko moduan dagoan. Badakizu hemen entrenamenduetan partidoak ikusten dugu zala, historia egiten dugula. Kontua da Hueska baigo barria dela, sekula historia guztian, ez dauela partidu ofizialik jokatu San Mamesen, bai bigarren mailan, Bilbao Atletiken kontra, baina ez Atletiken kontra, nagusiaren kontra lehenengo mailan. Ondorioz, historiazko partiduape ezin dugu zemoen ligakoak gutxienez, estreinekoz jokatuko da Hueskak ligan San Mamesen. Decía que siempre solemos ver partidos de temporadas anteriores, pero el Huesca acaba de subir a Primera División, sí ha jugado en San Mamés contra el Bilbao Athletic, en segunda división, pero nunca contra el primer equipo, contra el Athletic en San Mamés. Por lo tanto, lagun arteko partidu bat emango dugu, uda honetan edo aurreko udan jokatutakoak, partidu amistosua izan zen, eta, ligan orain estabelez alkarren kontra jokatu, aurre demoraldiko partidua gogoratuko dugu, Athletic Huesca. Arratsaldeon ikusentzule eta ongi etorri 2016-2017 denbora dara udako atsedenaren ondoren Atletikek gaur emango dio hasiera ikasturteari eta hortarako inauguraziorako teloiaren altxatze ontarako aukeraturiko eszenatokia Hueskako El Alcoraz eta aurrean izango duen aurkaria Hueskan zuzen ere. Baina atzera, Gorka Elustotorentzat aurrera beldurri gabe Elustondok. Mikel Valentziagak metroak baditu, buru altxatu erdiraketa ez da txarra eta langara Sabin Merinoren errematea. Nolako erdiraketa Mikel Valentziagak egin duen horixe errematea ere primerakoa, bere markatzaileari tokia irabazita. Bankokek baloia irabazi, Morillasek atzean utzi du Markel Susaeta, erdiraketa ez da txarra adi eta gola da. Gola egin du Juanjo Camacho, kapitainak nolako utxegitea Mikel Valentziagak egin duena. Errematatzaierik ez egonean, esker zangoarekin baloia arearen erdialdera bota du, sekula bota behar ezten toki hortara. Eta Juanjo Camacho, Hueskako kapitainak ez du aukera desprobestu. Hueskak lehenengo zati ederra egin baitu. Hortxe da, Markel Susaeta, azken jokaldi izan diteke, nolako gola, Markel Susaetak egin duena. Nolako gola, ari inguruan kontrola gauzatu, buru altxatu du, eta gola. Nolako jaurtiketa eskuin zangoarekin eginikoa, beti gora, obusa bailitzan, susiria bailitzan atera da baloi hori, eta aukera gutxi Javi Jimenez ez, Óscar López. Atezainarentzat bada Atletikek azken minutuetan bere jokoa inposatzen dezuela bagenioen, nolako erantzuna. Kamatxoko eginiko gol horri hortxe ikusten dugu, nolako sartada. Bertan da Ibai Gomezen erdiraketa ez da txarra. Ateratzea ustela erasok jaurtiketa egin dezaket eskuarekin. Jo duela adierazi du epaileak. Jaurtiketa ingo dute, nolako jaurtiketa eta gelditua beste behin. Gelditua Iagorrenek egin duen eta baloia zuzenean kanpora. Bien bitartean berrirore Euria barra zida, Inigo Lekueren erdiraketa ez da txarra, Ibai Gomezen errematea, Zutoñera, bigarren zatien ikusi dugun aukerarik nabarmenena. Erdiraketa oso nahi izan da, Inigo Lekuek eginikoa, errematea ez zen txarra. Eta honekin bukatu da partida, segundu bakarrere ez du luzatu nahi izan. Epaileak,
Bada, banakoarekin bukatu da gaurko estreinaldi hause, lehen ere bakenioen Atletikek Huescan altxatu duela bere aurre demoradako teloia. Bueno, hortxe izan dozue Atletikek eta Hueskak jokatutako lagunarteko partidua, horixe da. Bueno, bauren hartan behintzat, topo dugun partidua, eta hortxe jarri izan dabe Atletikeko entrenamentu honetan, eta Eduardo Beritxo, behitu, hortxe rondoaren erdian, solatu egin behar da entrenatzailea, Cristian Ganeagaz batera, behitu horrentxe Muniaineri baloia ikutu, eta Muniaindoa Cristian Ganeagaz batera erdira, solatu egin behar da Eduardo Beritxo. A ber, polite da, polite da ikustea bebai entrenatzailea hor jokalariekaz batera, bueno, beti hurbiltasun puntu hori seguruenik jokalariek eurepe eskartuko dabe, ez da, seguruenik, bueno, entrenatzailea beti da entrenatzailea, eta, bueno, maila horrepe, begistu egingo dira, seguru, baina, bueno, beti jokalariak eta entrenatzaileak alak hurbiltasuna izatea, beti suposatzen dut, eskertu egingo dela. Orain Dani Garzia eta Oleaga atezaina dira, hortxe erdian eta gozanak. Barriro goratuko dugu, Aritz Aduriz kenduta gainentzeko jokalari guztiak, bueno, entrenamentuan dagozala. Inigo Martinez izan da, aurre demoraldian partidurik jokatu ez dauen lesionote gondelako eta ondarrutarraia, normaltasunez ikusten dugu, hemen lehenengo multzoan dagoz, Cristian Ganea, Unai López, Dani Garzia, Oleaga, Remiro, Guruzeta, Muniain, Juri Bertxitxe eta Beritxo entrenatzailea, eurekaz batera. Antxe bigarnean Iturraspe, Córdoba, Gerai, Inigo Martínez, Iñaki Williams, Núñez, Sabin Merino, Unai Simón eta Kapa. Eta hirugarrenean, azkenengoan, Oscar de Marcos, Susaeta, Raúl García, Mikel Rico, Perun Lascoain, Mikel San José, Beñat eta Mikel Valenciaga. Beraz, Aritz Aduriz kenduta, plantillako jokalari guztiak. Hueska dator, aurkaria, Ipuruan irabazite, beraz, konfiantzaz dator Aragoiko taldea, Xabi Etxeita bertan, Atletikeko jokalari hoia, eta Euskaldunape jokatu dabe, edo Atletiken jokatutako jokalari askok, David López, Inigo Pérez, Jonan, Mikel Rico bera, Urko bera, aurrelaria, eta orain azkena Xabi Etxeita, beraz, Hueska eta Atletiken artean egon dira, bueno, hartu emonak eta bertan, edo bertako jokalariape jokatu dabe Hueska taldean. Lezamako instalazioetan, Lezama bueno, barri dute dago, hemen belanak egin dabe zude guztian zehar, obakuntzak egin dabez, eta, bueno, basko galdetzen dabe, eta, bueno, zer da Lezaman egin dabena, ze obra edo ze lan egin dabe Lezaman gauzak hobetzeko, bueno, hori ikusteko bideo txikitxo bat dago prestatuta. Bueno, bortxe, errondoak amaituta, barriro jokalari guztiak zelai erdian
batunde dagoz, Eduardo Beritzoren agindutara, entrenatzailea maixua folioakin, horriakin eskuan, eta atezainak, bueno, monanogaz batera, hortxe doaz, Remiro, Unai Simon eta Oleaga eta gainontzeko jokalariak. Bueno, ordula orden pasau da, minutu bat falta jaku, eta, bueno, guk gupe hementxe amaituko dugu. Hasi da petoak banatzen Eduardo Beritzo eta gogoratu barriro beha, bihar dela partidua, Hueskaren kontra Samamesen gabeko 10etan, Atletikek bigarren partidua denboraldian, bigarren garaipena gure dau, eta, bueno, baia, garaipen hori heltzen da, nia garaipen hori lortzen da Atletikek 6 puntu lortzen dituan sailkapenari begira. Gero aldetik besterik ez, eskerrik asko dan hori hortxe goterren eta aupa Atleti.